Bueno, 2026en sartu barriga eta seguro zuetako asko hor zabizela urte hasierako proposito edo promesa horrekin buruelari. Laga gomendixo bat emoten, oina asko pentsauko zuen gomendixo hauen nutrizio mundutik etorriko dela, eskasunetan foku gure bisotzantzat toxiko ondixenin jarriko edo bestera batera esan da tabako. Tabakoan ondorengo hiru substantzia honedi gure osasun kardiobaskularra edo bestera batera esan da gure bisotzeko osasune gehien kaltetzen da benak. Bat, nikotina, gure burmuin edo garunantzat adiktibo izateaz gain ikusi da bisotzan gaineko presioia handitxo egiten dabela, honek gehiago exigiduz. Bi, erradikal askik honek ikusi da gure gorputze osotasunin kaltetzen dabela, bereziki bisotzekuetara eramaten gaituzten ateroma plaka horren formakuntza hori bultzatuz odolarterixetan. Eta hiru, karbono monoxidu, honek ikusi da gure gorputzin oxigenu transportetiaz arduratzen den hemoglobina deituriko proteina horreaz konpetitzen dabela, eta ondorixoz zeluletarantzko oxigenuan transporte hori gutxitzen dugu. Hortaz, hainbat urtez, egunero hainbat zigarro erreten dabien pertsona hori, zuaz jolasten dabil eta 2026 begire, baia gitxia erreko zuen edo tabak hori guztiz utziko zuen urti izango dalakun zaindu.